Cuba Información. Un sistema que amordaza la libertad de expresión, reprime las voces diferentes, establece una verdad oficial y no tolera la transición. Adierazpen askatasunak alarazi, ahots desberdinak isilarazi, egia ofiziala esarri eta urraketa zigortzen duen sistema bat, tirania edo diktadura bat, omen da. Horixe jasaten ari da Ignacio Ramonet idazlea 2006-tik, Fidel Castrorekin izandako elkarrizketak biltzen dituen 100 horas con Fidel edo biografia a dos voces liburua idatzi zuenetik, hain zuzen. Ramonet ez dute zentsuratu Kuban, ez, Espainia eta Frantziako estatu demokratikoetan baizik. El País kaseta madrildarrak, non aldian idazten zuen, idazlea zigortu eta haren idatziak argitaratzeari utzi zion. Egunkarian, ez da berriz agertu idazlearen liburu bati buruzko aipamenik, eta ez da gehiago eman haren itzaldi edo jardueren berri. Gauza bera egin zuen La Voz de Galicia egunkariak. Ignacio Ramoneten asteroko zutabea, Res Publica, kendu egin zuen. Era berean, haren jarduerei buruzko informazioa emateari utzi zion. Zentsuratua, baztertua, desagertua, intelektualki hilda. Frantzian, gauza bera gertatu zen. Edabide nagusiek eraso kanpaina bat abiatu zuten idazlearen kontra, eta emaitza eraginkorrak lortu zituzten. France Culture irrati publikoan, zeinetan Ramonetek astero saio bat egiten zuen, zuzendariak zuzenean esan zion. Ezinezkoa da zuk, tirano baten adiskide horrek, zure iritzia ematen jarraitzea gure uinetan. Paris Zazpi Unibertsitatean, non Ramonetek 35 urte daramatzan eskolak ematen, kanpora esaten eskatzeko eskupaperak banatu zituzten. Lortu zuten, ez zioten berritu kontratua. Baina Ignacio Ramonet ez da bakarra. Intelektual, idazle edota kasetari asko daude isiltasunera kondenatuta, ikusezintasunera eta bazterkeriara, Castroren kontrako nahitaezko dogmatismoari uko egiteagatik. Willy Toledoren kasua ondo ezaguna da. Halaxe funtzionatzen dute bere burua demokratikotzat duten sistemako edabideek, egunero adierazpen askatasunari buruzko irakaspenekin, Kubarentzat bombardatzen gaituen sistema horretakoek. Zein zinikoak diren, baina batik bat zein miserableak. Y que a diario nos bombardea con sus lecciones de libertad de expresión para Cuba. Qué cínicos son, pero sobre todo, qué miserables.